Hauteskundeen biharamuna ere gaur arte luzatu zaigu, atzo emaitzak aletu genituen, Maite Ubiria, Aitziber Zapirain eta Itxaro Borda adituekin emaitzen analisia egingo dugu gaurko emankizunean. Seaskako integrazio batzordea ere izango dugu hizpide gaurko saioan. Desgaitasunak dituzten ikasleen inklusioan lan egiten duen egiturak datorren ikasturterako izango dituen beharren berri eman du. 150.000 euro baino gehiago bildu behar dituzte, 171 ikasleri laguntzeko. Arratsalde on deizuela guztioi eta gaur goizean Lapurdiko hiriburua albiste tamalgarri batekin iratzarri da. Martxoaren 14ean desagertutako gizona gaur goizean agertu da hilik Errobi ibaian. Etxepare lizeoa ere izango dugu hizpide gaurko emankizunean, bertako ikasleak UNSS txapelketako futbito ataleko finalera iritsi baitira. Eta saio honen hasieratik gogoraraziko dugu korrika jada berriz ere Lapurdin dela. Duela minutu gutxi sartu da Saratik Barrena, ordu honetan Senpere inguruan dabil, eta gaur iluntzerako Lapurdiko hiriburura Baionara iritsiko da. Ondoren gauean zehar Lapurdiko kostaldea zeharkatuta, Hendaiatik Barrena Gipuzkoara egingo du salto goizeko ordu txikitan. Guzti honekin ekin diezaiogun martxoaren 24ko iparraldearen orenari. Duela 10 egun desagertu zen 54 urteko gizon kanboarraren gorpoa agertu da gaur Baionan. Martxoaren 14tik 15erako gauean desagertu zen, eta azken aldiz Errobi ibarrean ikusi zuten zaintza kameren bitartez, Abigon Baiona arraun taldearen egoitzatik gertu. Gorpua gaur goizean aurkitu dute handik metro gutxira Azoka plazatik gertu. Ikerketak eta autopsiak argitu beharko dute zer gertatu zen. Herriko bozek utzi dituzten emaitzen analisia egin dugu, Aitziber Zapirain eta Maite Ubiria kazetariekin eta Itxaro Borda idazlearekin. Jarraipena izan den herrietan, hiriburutik hasita, Baionan Jean-René Etxegarai auzapezaren egonkortasuna eta ezkerraren batasuna azpimarratu dituzte. 152 egitea ez da egiazko porrota. Oraindik ere zerrenda horrek eragin dezake Baionako herriko etxearen eguneroko bizitzan. Etxegaraik esango nuke ez dakit berak ongi jokatu duen edo ongi atera zaion beste batzuen jokaldia, ez? Alde batetik Jean-René Etxegaraik mantentzen dula bere erresuma ondo atxikia eta finean Euskal Elkargorako ere bai bere autoritatez hori mantendu endala. Jarraipenaren beste eredua Hendaia izan da. Kotxe ezenarrok irabaziarren, irakurketa bada 2 zerrenda uztartu dituela eta gaizki atera zaiola hainbatean, bazkenean bakarri joan izan balitu ez delako emaitzak lortu dituela dirudi. Hendaiazari garela sekulakoa iruditzen zait, Hendaia biltzenek bai lehen itzulian eta bai bigarrenean gora besterik ez duela egin, eta oposizio indartsu bat egiteko posizioa hartu duela iruditzen zait. Aldaketa berriz, Miarritze, Kanbo eta Urruñan. Gai garantzitsuak eta minberak atera dira, bozka kanpaina hauetarat. Biarritzen eta Kanbon Marienia eta Girera aferak, eta hainbat herriko etxetan eztabaidatu den etxe bizitzen historio hori. Azpimarratuko nuke Miarritzen eman den aldaketa, fenjean hiri nagusi bat dalako, eta horre Serge Blancorekin abiatzen da beste ibilbide bat, eta ez dakigu zehatz mehatz nora eraman nahi duen hiria. Serge Blanco marka bat da. Eta nik uste dut hor espektatiban gaudela guztiok, ez dakit nola irudikatzen duen herriko etxe bat. Eta hortaz gain nabarmenduko nuke baita ere Peio Etxelekuk Kanbon lortu duela bere erronka, auzapeza bilakatuz, eta ezkerreko abertzalekoek babesten dituzten hautagaitzek lortu dutela sendotasun bat, ez? 15 auzapeza izatetik 24 igaro dire. Urruñari dagokionez, Filip Aramendik aurkia galdu du, eta Etxebarne nagusitu da,
eskuin zentrista, esan daiteke, baina bigarren itzuli honetan Minoten bozkak beretzat eraman dituela dirudi eta abstentzioa pixkat astindu duela, nabarmen irabazi duelako. Eta behin, bigarren itzulia igarota, hirugarrena Euskal Elkargoan jokatuko da. Hori da, pentsatzet astelen hontan, denek nolabait kalkulagailu aterako dutela eta hasiko diri kontatzen ze nolako orekak egon daitezken. Egia da orain arte nolabait gobernantza eredu bat egondala martxan elkargoan. Lehenik eta behin sendotu inbarzalako, egonkortu inbarzalako oso gazte den erakunde hori. Nire inpresioa da hori transizio fase hori agortu egin dela eta politika gehiago ikusiko dugula Euskal Elkargoan. Sehaskako integrazio batzordeak desgaitasunak dituzten ikasleen inklusioan lan egiten duen egiturak datorren ikasturterako izango dituen beharren berri eman du. 156.000 euro bildu behar dituzte aurten, 161 ikasle daude egoera horretan eta 5 egitura pedagogiko berezik dituzte kolegioetan. Arrangura azaldu dute Hezkuntza Ministerioak ezarri behar duen sistema berriarekin. Izan ere, Ministerioak era zuzenean aztertuko ditu txostenak eta baimenak eman. Erabaki ahalmen handiagoa izanen du eta integrazio batzordekoek susmoa dute irizpidez aldatzeko dela, hau da beharren arabera lagundu beharrean, aurrekontuak izanen duela lehentasuna. Erabakitzen ahalko du, bere budjeta agortuko delarik, behar bada gutiago notifikatzia. Eta ez da gehiago notifikazioak, ez dira gehiago banatuak izanen, beharren araberan logika zinez ekonomiko batean gira, eta domaia ikusten dugu ere egoerak zapartatzen direla, badira gero eta gehiago ajeta jarrera problemak, eta gure estatuak ez ditu bat ere egoera horiek galdezkatzen. Desgaitasunak dituztenen laguntzaileen arazoak hor segitzen dute, besteak beste prekarietateak, oren gutxi batzuk egiten dituzte lan esaterako. Eta betiko zailtasunek ere hor segitzen dute, SEASKak bere gain hartu behar ditu administrazioak ordaintzen ez dituenak. Orduan usaian bezala salatzen dugu budjeta jada urrian agortua dela eta ez duela bat ere kondutan hartzen urtean zehar sartzen diren notifikazio berriak. Aurten, 156.000 euro behar dituzte eta ekimenez betetako egitaragua aurkeztu dute. Jantzi salmenta hortzaizen, kantu bazkaria senperen eta itsaslaminen korrik angelun, esaterako. Bernat Etxepare lizeoko ikasleek UNSS edo eskolarteko Frantziako futbito txapelketa jokatuko dute datorren astean. Lortu dugu, zenta jaz bergauza egin ginuen eta ez ginuen lortu Limoges arte joatera, beraz Frantziako txapelketa naritza, eta aurten lortu dugu, beraz bai, bikain. 2 urteko lanaren ondotik erdietsi dute euren naia, finala ordea Limogesen jokatuko dute. Eta ara joateko laguntza eskatu dute, baita lortu ere. 7.000 euro lortu barritugu jateko, proiektua izateko. Beraz, kainota, enpresen laguntza eta baina ere burasoen laguntza ere. Eta 3.000 euro inguru lortu ditugu eta enpresen laguntzekin normalki lortzen dugu 6.400 euro arte. Beraz, normalki lortzen dugu eta sama gainitu dugu. Ametsa beteta eta baliabideak bilduta beraz, kontent agertu dira lizeoko ikasleak, eta orain arte txapelketan egindako ibilbideaz galdetuta, esan daiteke futbolari profesionalek bezala erantzun dutela. Lehen partidak liceo ondoan ziren miagitzen, eta astapenan gure maila etzen animalekoa, baina taldean arituz pixkanaka untsa ezagutuz denen artean hasi gira untsa jostatzen egarrikin eta kolektibon baten sortzen. Etxepareko futbito taldea finalera sailkatuta, bertan ordezkatuko dutena ere oso argi dute.
Euskal Herria eta Etxepare jerpestatuko dugu Grenoblen eta bai, bikaina zen da. Bai, biziki garrantzitsua da eta gure norgiren erakusteko eta gure hizkuntza erakusteko. Datorren astean beraz, Bernat Etxepare Lizioko ikasleek eskolarteko Frantziako futbito txapelketa jokatuko dute. Bertara sailkatzeko nahia beteta, tentuz jarraituko ditugu txapelketako euren azken urratsak. Ikusentzuleok, Esti eta Mikel Marquez abeslariek Kanbon errobi ikastolaren 50. urteurrenaren karietara egindako kontzertuan abestu zuten oroitzapenek esnatu naute kantarekin agurtuko zaituztegu gaur. Izan ongi, gaur denak korrikara, eta bihar arte.